Lanetik landa, oskiden dara makurtuko genituen urratsak ondikotz alabeharrez. Egun hartan, bigarren aldikoz aserratu nintzaion, karrikaren erdian, zapata pare simple baten aukeratzen, izugarrizko denbora hartzen eta magazineko emazte adindua bortzatzen zuelako, lurretik 4 metrotan zeuden ataletaraino igotzera, zurubi zalantzakorrak erabiliz, berezango meekin, zain odoluriak agerian, daldaraka. Pena nuen Andrearentzat. Argatik saldu nahian agian, hau etzen etxitzen eta burua aurraren gana beheratzen zuela, amultzuki zioen zapata bereziak aldi oroz erakutsiz. Eta hauek maite txutxia, entzia askitzu. Ez. Gustokoak ez zituen zapata pareak bazter batean metatzen miresten nituen etxirik. Aztal luzeak, apalak, beltzak eta zuriak, modernoak eta kirola moldekoak, desesperatzekoa bazen. Aurraen ekexuaz ohartu zen. Aski sinatan ez ardikirik janaraztea. Ara, mendekua. Arezazu pare bat, edozein, eta gu dogoazen hemendik. Ahalkizungarria gara, zehaztu nion gogor belarri zulora, ira itxinduak gordetzen saiatuz eta ikamika zugarrak nigan izaliz.